Inaxio, prest bigarrengo platera. Bai. Kosoko onduak dira. Izena? Izena, eguain izena desberdia jartzen diote, Bai. hau da dukesa bat. Dukesa bat. Eta eguain esaten diote beste molde txikiak, noblezaz, da izena arraroak, baina eskenean da dukesa. Guretzako dukesa izango da, ezta? Bai, merengue bat, merengue naturala bat, bai. Zeakin, urrakin. Urrakin egin da. Merengue urrakin, sekatu labean, bai. Jo, potasiona eukitzeko, banana o platano honakin, kanariasko platanokin, gorrindoakin eta almendra pizkatekin. Bale. Hoi da, errezeta errezen dena. Eta guen izango txuzu osagaiak guzti. Osagaiak, beti bezala, hori da, osagaiak. Arbendola, txokolatea, arrauz gorringoak, arrauz txuringoak, platanoa, urrak eta azukrea. Prez, hasi berdugu, orduan. Tresna beti hotza. Hotza. Grasa gabeko tresna, ondo garbitua. Bai. Bea, orduan jarri. Hori nahi zuzan arrotzeko momentuan arraixo dalako, ezta? Bai, gio, zuringoak hotza badode, hobe. Hemen zen badode... Bi bakarra. Bi bakarra. Bai. Orduan, inbedugu... Eskuz o tramankulo automatikoa? Badokagu automatikoa. Euki esko bateaz azu. Badokigu automatikoa. Hori da, bai. Orduan, hau ja... Bai. Sukaldarien alpertasuna da, ja makina hau, Bueno, joitu geha. Gu euskuse oitura doka hueikia. Baina guan, beste aldaketa dago. Honetako erabiltzen ditugu tramankulo elektrikoak, eta gero arratzaldian juten gera kiroldegira. Hoi bai, hoi egia da. Zuk egiten duzu kirola? Bai, ni egiten dut jardinin. Jardinin? Nere auzoko, nere inguruko... Bai, jardina guztiak garbitzen ditut, bai. Baina han ere zer, makinakin? Bai, eta eskuz ere bai. Eskuz ere bai, Iskinak eta horrelako. Iskinak eta zatiak eta ara. Nolaz, iotzen ari den. Orduan, azukrea botako duzu pizkanaka? Dana o pizkat? Dana, hoi pesatu dago. Beti proporzio esaten da. 100 gramoko, 200 gramo azukar. 50 gramoko zuringoa, 100 gramo, beti doblia. Azukrea beti doblia. Azukrea beti doblia. Hau da, dukesa egiteko, Humedade dauka eta horretik kan. Bota lasai. Bale, listo. Listo. Hau, nik ez dago oiturikan makinakin lan egiteko. Ez aldakazu oiturikan? Ez? Bueno, makina hundiekin bai, makina hundiekin bai. Ez que zuretzako bi txuringo arrotzia... Claro, baina etxeko andri batentzako bi txuringo gineko da, Hor garai batien akortzen nahi leheno tenedoriak initen zala, Bai. Lehengo jendiak oso sufritzua da, eta... Hau, motatzen da, ber, ez da gilitzen. Oai, guendikan falta zailo. Falta zailo niri. Bai. Haniri falta zailo. Haniko goratzen nahi nire izeko batek, tenedoriak initen zian, merengia. Bai. Ondo montatu denean. Hasiko geha beste osagaiak prestatzen. Karki baina xio. Eta azkenoko denborean, azkenoko bukatzen denean, botako jugu urra, eta jazta. Labia zatuko duzituan. Eta labian euki berdugu 2 ordu terdi. Bai. 130 gradotan. Labea sekoa, vaporik gabe, Bai, lehorrian. Hartu. Eta ateko diaia. Hortiok ez da merengia kostra bezala gor gelitzeko, ez da? Ez da, hoi da. Baina goxu edita, suave. Bai, gor, baina gero kraskiteko moguan, hori zen. Bai, baina ikusiko izu. Bale. Ea ba. Prez dago ja. Hau kendu. Beste pausua. Beste pauso bat. Batzien utzi. Hau garbitzea. Hoain botako jogu. Urrak txikituta, ez da? Urrak txikituta. Hori, hautz. Urraren hautza. Urra gauza erra da. Bai. Eta gutxi jaten da men urra. Ez da, inbeste ditura, Ez da ditura. Intxaurrak eta asko jaten ditugu, baina urra beti gutxi jo. Beti intxaurrakin eta beti almendrakin. Urra dauka indarra, osasurantzako ona, eta ja ez dugu gehiagin egiten. Nola txikila dien,
Gehiago kosta bai da, lan egitea behakin. Orduan, Baina gaur egun batzutan bilotzean... zuritutar etortzen dira. Bai. Xina zaunetik handa. Xina zaunetik orduan ez, orduan norbeak zuritu ezala. Bai. Eskerrik asko. Botako dugu. Orduan, mangai indiot, bokila izuritzeko. Bai. Botako dugu barrura. Hori da. Gehiago montatu balike, hobe izangorik, Baina ondo geldituko da. Hau geldituko die, txampiñoia bizela. Bai. Txampiñoian forma. Badakizu ban txampiñoiak izena ikasi duela txampiñoia nola esaten dan, ezta? Nola? Barrengorriak. Barrengorriak. Bai. Egunetako batean erabiliko dituzu. Eta gaur ikasi duzu. Eta Barrengorriak. hurrengoan nola izango diozu txampiñoiai? Barrengorriak. Hori da. Asti honetan beste platen bat igual dingo, eta txampiñoiekin, Hori da. Nola zarekin? Barrengorriakin. Hori da. Barrengorriakin. Bueno, guain, egingo dugu, bandeja jarri. Bai. Hau da, silpak, Hori da. o bestela... Ez pehatzagatik, Ez pehatzetik. Hori da. Gio pizka eta onditu egiten dira, Bai. Eta hor sartzen txugu labean, bi ordu terdi, seko labe sekoa, 125, 130 gradotan jarria, Vale. Nahiko, beste file bat. Beste fila bat egingo Hori da. dut. Venga. Eta prest gaude ja labean sartzeko. Vale. Oso ondo. Zuk esan zuen temperaturan, sartuko ditu. Oide, sartu temperaturan. Guain beste aldetikan. Beste aldetikan egingo dut. Bi platano. Bai. Bi platano. Ondo... Ez da izura pasa den platzakin, Hau egin behar dugu, zatitan. Zati txiki batekin. Bai. Ez, hemen, honekin. Eta guain apurtu egin behar ditugu, Guain, hau, kaixo bota, Bai. bete lan egiteko. Eta, hoi, botako dugu lau gorringo. Bai. Honek ez du azukera bota ber, eta almendra. Nola esaten duzu, almendra? Arbendola. Arbendola. Kostata ikasi dugu, baina oan honetan ondo. Arbendola. Bai. Arbendola. Orduan, hau da, yema naturala egitea. Hori. Hemen, zu gainean hola, 8-10 minuto hola. Arbendolakin, hola, 8-10 minuto, masa oso berezia gelditzen da. Oso berezia, Ez que askotan horrela, Naturala. gorringoak ipintzen dituzunean, kontu zibili behar da. Bai. Zea, ez zehatzeagatikan, egiteagatikan, Bai. no? Ondo eosi berda. Hori da. Ondo eosi berda, Dio... Baina moztu gabe nahi dut ezan. Bai, moztu gabe, bai. Hori. Bestela, agortu eta gezi gelitzen da. Hori da. Hemen, badakizue, sukaldean behar da, ilusioa, Hori da. alaitasuna eta nervio bizkate, Hombre. Motzak ez dute balio sukaldentzako. Ez. Ezertako, sukaldentzako ez da ere. Hori da. Ezertako. Gaur, Ara, ze krema- azte honetan ze nervio krema aldetikan goxua. ondo gabiltza, Bai zuta bai ni, bideok nervio aldetikan ondo gabiltza, Bai. Bai. Bai, jozu egur pizkatu nahi. Bai, emango diot. Indar gehiago, indarra. Ah, indarra? Zua, bai. Ah, bale. Zua, ni emango jot. Hori da, eman, bildurri da. Ni ilusio gintorri nahi da. Torri ze ilusioakin, Bai. Ba, ze poza guretzat, Bai. Hau da, yema naturala. Orduan, zeretik honenik ez dauka azukerikan. Baizik, bestiak, azukre pilo bat daukagalako. Hori da. Orduan, kombinazioa. Jo txokolateakin. Earki. Hau da, rellenos de bergara, Bai, hola egiten dituzte. almendrakin, Bai. ez Bueno, platano ez dira platano gabe, Claro, platano ez gabe. dira biltzen. Tolosako xaxuk, Bai. ze honak, Aizu, eta zuek irunen ondarre bilan zerrakazu horrela oparitzeko adibidez. Ondarra bilanta irunen, txokolatea beti la asko lan egin da. Bai, Bai, txokolatea motako eta Bai. oso pasteli hona dia. Bai. Ara ze krema goxua. bai, Prest dago ja, prest. prest dago, Vale, oso ondo. Bueno, orduan, ja, Jabea begiratuko dut, nola dagoen? abe nola dagon, Vale. momentua. bat. Ea, Inaxio, prest, hauek asko onditu dira, bai, Beko. hombre, txampiñako motakoak, erne Bai. berri dota, Kontuz. Hemen txutzuko Bai, hemen dutzi, bai. Hortxan gainean. Bueno, orduan hemen, ja, hau krema ina daukagu, Bai. ze joan Bete? bete,
eta presentatu ingo dugu, Hori da, orkestu. Platera ere dotori ekarri dezu, Bai, hoi platera, temperaturako platera da. Bai, Bai, hoi arraina, poste bero bat, sufle goxo bat, atelike hor oso. Mantentzen du berua. Jaten zaren bitartian mantendu egiten du. Ez du maten, Bai, orduan hartuket hemen. Ez du matena ez ezan transparentia delako. Bai, bat, eta bi jarriko jot. Bai. Orduan jarriko jot krema pixkat. Dukeza. Eta orain egingo diot. Zati txiki bat, lamaina txikia nokata. Lamaina txikia mitxe. Hau gu platanoekin indigu gaur. Bai. Baizik egin like ananakin ere bai, Hori da, bai. Ananakin egin like. Orduan, horrela, bizati. Itxiango, adeni pentsatzen dut, gure jatetxian, bai. egiten dugu, hau da, txokolate zuria. Bai. Zeu egiten etxian? Bai, bueno, zabaldu. Zabaldu, bai, txokolatein, da geho ostutzen utzi, zeitun ostutzen da. Orduan, hola. Geho formak emateko. Formak emateko. Hemen temperatura handia no dagoen, india berotu. Eta azpikoa nola berua dagoen, pizkat zaila izaten da ondo antolatzea, Hori, bai. Nahi bat dugu, polotu bat hartu, hala, nola egiten zeko, hola. Bai, zitan azitzen. Hola, txikitita, galleta moduan, ez da? Galleta moduan, pizkat hola hartu. Bai. Eta txokolatea, pizkat, hola, bota. Txokolate hau dakasun naztuta, kristala da, eta zea nola da, jarabe pixkatekin, urtu, eta gero zutatikan kanpoa gurinarekin, brillo pixkat atatzeko. Hori da. Bai, espejo deitzen zen baita, espilua. Espilua, bai. Batzuek beste sukaldariak egiten ere, beste piso bat jarri, baina ni uste nahiko dela. Gaur nahiko da, horrela nahiko da. Bueno, pues hau da ja, bukatua. Itxuraz, polita, Eta naturala, eta oso goxua, jateko goxua. Bale. Eta errez egitakoa. Oso errez egitakoa, bai. Bai, demora deixente labier, baina, hori da. Bueno, daztatu, lemailen egingo dugu, gure xefaren azken ukituak izan da. Txuringoak azukrearekin arrotu, urrak txikituta gehitu eta labean sartu. Platanoa, arbendol hautza eta gorringoak nahaztu eta zutan epeldu. Dukezak labetik atera, gainean nahazketa ipini eta txokolate txuri eta beltzarekin apaindu. Dazatzera noa, Oso ondo. Gara bentxean, dukezare borratu berdet. Eskat zaila da, borratzea. Hau, kutxararekin, nahi oso. Bai, nahi dut, baidare, masa, zemen, hori da. Hori, horrela. Oango honetan ondo harrapatu dut. Dukeza goxua da, Bai, desberdina. Bai. Kompleto. Bai, txokolatea. Kompleto probatuet. Eta originala da. Bai. Errez egiteko. Sentsazioak kruz-kras da horrela, eta gero jarri duzun gainean jarri duzun asketa horrekin, benetan desberdina eta originala. Eta oso goxua. Eta potasio handiko... Potasio ere badamaki, ez da? Bai, platanoare potasioko dauzka, eta gero txokolatea. Umientzako eta helduentzako oso poste berezia da. Badakizue, umiai eta helduentzako danotzako potasio ona, ez da? Oso ona. Hori da. Gaurkoagatik bagoaz, bihar berriz bueltan izango gaituzue, eta gogoratu eskar zure webgunea. Bai. www.bikoitza. Hotel Atalaya ilatinakin. Bai. .com. Hori da, eta gurea nola ez, txoriene, badakizue, nahieran klikatu eta gure programa, txoriene. Bueno, gaurkoatik bagoaz, eta bihar berriz. Jo.